duela oso gutxi, prensa bidez, telebista bidez, ikusi ahal izan dugu Bilboko auzitegian Sandra Barrenetxeak egindako deklarazio mingarri, gogor, lazgarria. Poliziak atxilotu zuenean, ikutua, te vamos a violar, no vas a ser nunca más madre. Horixe duzu bertxe pare baterako gaia. Etxea ere izan zen, Beñola atxilotua. Furgona baten sartua eta komisarian lotua. Amatasuna zigortua ta bortxatzeaz mehatxatua. Kalean ta kalabozoetan ara zer dugun patua. Emakumea izatearen bi aldiz aspiratua. Emakumea izatearen bi aldiz aspiratua. Arkaitza zida gaia jartzen ta ni entzuten adi adi. Eta inpamena egin deutzunean Sandra Barrenetxeari. Haren itzei, haren sentipenei, haren sufrialdiari. Gorputz guztia lastu egin jat, barruan dardara ugari. Ta zerrote da begiratzea, torturatu zaitunari. Ta zerrote da begiratzea, torturatu zaitunari. Nori ez deutzaz olako batek, zeharo nasten barrenak. Artu ditzagun gogoan orduko, hartan egin zituztenak. Atxilotuak asko izan ziren, ta ez gainera azkenak. Naiz Sandra epaitegira heldu, ta kontau dituen denak. Tamalez gehiago dira ara, inoiz helduko ez direnak. Tamalez gehiago zelduko ez direna.
Honezkero enteratuko zineten, apirilaren 8-erako iragarrita dagoela eta erakundearen desarmea. Eusko Jaurlaritza dudatan dabil, ordezkariren bat bidali edo ez, lehendakaria bera joango etere, baina azkenen orduan atzera egin du eta ordezkari bat bidaliko du, Andoni Egaña. Zuek ez dakizue, baina Andoni Egaña Cáceresen egin zuen soldaduzka, brigada akorazadan, eta artilleriari buruz pixkat badakiera eta pentsatu du perfil ertaineko norbait bidaltzea, Andoni Egaña. Kasua da, Baionan heldu denean, han aurkitu duela Freddy txirula jotzen. Pote bat, bi pote, hiru trago, lau trago, bost trago, sei trago, zazpi trago, 8. tabernan daude, ez dakigu zer gertatu den desarmearekin. Freddy da. Onuza etorri naiz, zer esan ez dakit, ika hasiko naizen, berori edo txit. Ez bero eta ez hotz, ez zatar ez polit, holan hitz egiteko Urkulluk esan dit. Ba edukiko ditu bere motiboak, ni asko animatu nau desarme giroak. 8. tragoan kolore igoak, nik entregatzen ditut arma likidoak. Zortzi trago eskatu gibelaren zat gait, hori horrela zela jabetu nintzen maiz. Komunera joan naiz, ni tragoero garaiz, aizu horretan ere Urkullukume naiz. Baina zu zaude hemen, zabaldu begiak, horra hor zulo denen koordenada hundiak. Punto batzuk txikiak, besteak handiak, eta guztiak sagardotegiak. Bilbotik Baionara igaro dut kosta, hemen txirulari bat mekauela ostra, ta ondoan txakur bat ez du egiten ospa. Hau zer da, Baiona edo M15? Europako autopista mugetako zango, Baionat kipi ontan norrezan izango. Jadena eman dizut, zer dugu edango, Riojakoak ondino ez ditugu emango. Ara txirulariak
lainotua pista, jada hainbat balantza, ta hainbat irrista, bake artisauena, lortu nahi nun pista. Tazkenen topatu dut pakean artista. Entregatu dizkizut hainbat litro arma, dagoeneko libre da Frediren karma. Hauts dezagun sarea, zoaz armi arma. Armarik ez bakarrik daukat nire xarma. Baina hemen txezaude, pikin bat salduta, jarraituko aldegu gaiari elduta. Txosten bat egin behar dut mekauen kalkuta, Urkulluk zerbaitekin luzitu nahi duta. Txostenitiz horrekin nabilain erreta, San Juan guztiak daude txostenez beteta. Hor dakar bolipika azerrarik eta, tanoski idazteko hiru zerbileta. Beste hiri baten, baina Miren Bilbora etorri zara Aspaldiko partez, eta Areatzatik Deustura etortzeko taxi hartu duzu. Oiana da taxista. Ordu erdi daramazu taxiaren barruan eta konturaztu zaraian kale berdinetik postaldiz pasatu zarela. Goizaldeko lauretan sartu naz taxira, ta ikusi dut denda taberna segida. Baina txofer hemengo rotondan arira, Bilboko kale danak igualak aldira. Bilboko kale danak igualak aldira. Horrela ibili zara gauean jairikai, Deustura joatea baino ezenuen nahi. Baina nik piajea luzatu nahia, ai, bizita gidatua doainik da lasai. Bizita gidatua doainik da lasai. Ze bisita gidatu, zer dozu ekarria. Nik etxera joan nahi dut ze daukat larria. Ta espanozu eroaten ara igarria, baietz estreinau zure tapizau barria, baietz estreina
zaubarria. Daukazu kalimotxo, usain hain gogorra, ta taksiaren buelta, ez duzu zigorra. Eman behar izan dut bueltan derrigorra, pasatzen zaizun arte daukazun mozkorra. Pasatzen zaizun arte daukazun mozkorra. Beraz tipa jatur bat horren arabera, tokatu zait ementa, badaukat aukera. Nahi baduzu gelditu, enago artera, ni joango naiz aurrera, alazu atzera. Ni joango naiz aurrera, alazu atzera. Egia esan enaiz, taksisten eredu. Klientei sorturik 11 ernegu. Baina hori aipatuta, aurrerantza erdu, eta final feliz bat egin dezakegu. Eta final feliz bat egin dezakegu. Horixe litzateke taksista itzela, kapitalean hau alda beti nibela. Ene arazo bat dut astero bezela, ohartu naiz kartera ostu didatela. Ohartu naiz kartera ostu didatela. Lasai ez da izango hori enbarazu, konpainia eginda asko postu nauzu. Kartera ostu didaten dinostazu aizu, niri beste zeo zer lapurtu didazu. Niri beste zeo zer lapurtu didazu. Bero bat bialdu nahi diot Otxandioko mutil bati, Eduardo Izar Zugaza, gaur arratsaldean Turkiako poliziak atxilotu du Diyarbakir. Zabutzen ez baduzue, Diyarbakir da Turkian kurduen, Turkiako Kurdistango hiriburua. Beraien aberri eguna ospatzen ari dira Neurroz, eta hainbat euskal brigadista joan dira bertara, eta gaur ez daukate bere berririk, baina Eduardo bertan atxilotu dute. Freddy, zu ere egonda zaude, Diyarbakirren, lagun honak egindan, ikarrekin egon ginen. Darbada jendeak ez du ezagutuko, ez du izango Kurdistanen berririk. Nolakoak dira kurduak, non dago? Estatu bako
naziotan handia. 40 milioikoa du bere biztanleria, 4 estatuz banatua desagertu zen ia. Baina jaiotzez baitauka zen borrokalaria, kurduak bilagun dauzka, eurek esan da egia. Batada Kalasnikova ta bestea Mendia, batada Kalasnikova ta bestea Mendia. Egunkarietan noiz nahi irakurtzen den gaia, Siriako Kobanin zen odolaren usaia, iparraldeko Iraken gatazkaren paisaia, Turkia hegoaldean zapalkuntza bisaia, euskaldunon herria izpa nebarreba anaia. Garesti ordaintzen dute beraien bizinaia, garesti ordaintzen dute beraien bizinaia. Han ikusitakoarek orain dino ere min, gugiza eskutu ginen horren aurtsikiekin. Militarrek hiltzen zuten Andra taumea berdin, Andra bat ezagutu nun 12 semeilekin, beraiek maite gaituzte guk bezen bat maite min. Bihotz bat bakarra dugu ta elkar lagundu ezin, bihotz bat bakarra dugu ta elkar lagundu ezin.